Bueno, arratsaldeon. Hasi ingo gea, hasi imango joxeirek puntu hundie eta hasi ingo gea. Bueno, lehenbizi eskerrik asko danoi gaurko saioa etortzeatiken. Bueno, gaie potolue da, adineko pertsonen zaintzaren garrantzia ipini jo jardunaldi hauei izenburue eta jardunaldi honen baitan 3 saio eingo ditugu. Adinekuen zaintza orokorrien eta biztanlerien zahartzie, zein bakardadie, ez gizarte osuen ahotan dabiltzen hitzek eta erronkak die gaur egun, egungo gizartientzat eta gu, erakunde publikoetan gaudenantzako gaurko eta etorkizuneko erronka ondile da herritarran ongizatie, herritar guztiona. Lehenuo beranduo gehienoi eragingo dizkiguen gaiek die, zahartzie, menpekotasune, bakardadie, hainbat eta hainbat hitz, ez, danoi eragiten digutenak egunero, zuzenien edo zeharka, nire aldemenekuei, nire etxien edo nire lantokien. Azpeitiko realidadie ezautu, eiten aigeana azaltzen saiako gea, eta gaieiz hausnartzien nahiko genuke 3 saio hauetan zier zuekin batea. Jardunaldi hauek esaneten bezala 3 saiotan banauko ditugu. Bueno, egitar haue badakezue, baina gaur lehenengo saiokin emango jo bazierie. Bueno, ez geha aurkeztu egile esan, hasi aurretik. Bueno, ni Leire Goenaga naiz, Azpeitiko udaletxeko gizarte zerbitzuetako zinegotzile, Edurne Zubia, gizarte zerbitzuetako arduradune, teknikari burue, urte askotan, esperientzia handilekin eta eskarmentua handile dakena, eta Madalen Zaizar Bitoria, dakeu gonbidau bezala, Azpeitira etorri zaiguna, Bea Ziz erakundeko teknikari da eta beak egindako ikerketa bat azalduko digu. Orduan gaurko saioen, Madalenek Ziz da erakunde bat, dokumentazio eta ikerketa zentro bat, 2018an Azpeitiko udalakin batea ikerketa bat egin zuen. Ikerketa hori zertan oinarritu zen, izan zen Azpeitiko biztanlerien bilakaera demografikoen azterketa bat, 2021 urtea behira, ze egoeratan aurkitu gintezken, ze populaziokiko deu, ze adinetakue, menpekotasune eukiko deben herritarrak zenbat izango die, bakarrik biziko dienak, hainbat eta hainbat datu objektibo aztertu zituzten, eta datu horietatiken Azpeitiko herriek edo Azpeitiko herritarrak ze beharren aurrien aurkituko gean datozen urtietan. Saio hontan, Madalenek ikerketa hortako ondorioek edo ikerketi beha azalduko, eta ero ni eta Edurnen artien saiauko geha, Azpeitiko udaletiken, arlo hontan, azkeneko urtietan, egiten nahi gehan errepaso txiki bat, eta berrikuntza bezala, pare bat proiektu azalduko ditugu. Urrungo asteazkenin, otsaiak 8 hitz nagusile bakardadie izango da, eta bakardadien bueltan arituko die Javier Janguaz, hau gerontologue eta psikologian doktoraue da, eta adinberri elkarteko Ainhoa Becerra. Bi hauek emango debe urrengo asteko hitzaldile, eta azkena izangoana otsaiak 15 asteazkena, hemen ja etorriko da Gipuzkoako Foru Aldundiko gizarte politikatako diputau Maite Peña, Azpeitiko udaleko Nagore Alkorta alkatie, eta Matia Institutoko Maider Azurmendi eta Enrique Etxeberria etorriko die, egin dan, balizko etorkizuneko zentro polivalente baten, proiektu baten aurkezpena engo debe, azkenin Gipuzkoako Foru Aldundien eskumenak dielako hainbat eta hainbat zerbitzu eta elkarlanien, azken urtietan, ze lanketa egiten aritudan Azpeitiko udala azalduko debe. Orduan gaur ja hasi imango jo, gaurko saioa lehenengo Madaleni pasako jotitze, eta beak azalduko dugu ikerketan ze bilaudun edo ze aztertu dun. Ondo entzutalda, bai? Eskerrik asko, danoi bai udalai gonbidapenagatik eta bai zuei danoi honea gerturatzagatik atxaldeko ordu hontan. Esan den bezala, Azpeitiko udala gizarte zerbitzun
planifikazio bat garatzeko SISen aholkularitza kontratatuzun 2019an helburu jakin batzukin zara. Batetik, adineko populazioan bilakaera nolakoa izan zitekeen aztertzea aurreikustea, eta epe muga bezala 2021 urtea hartu genuen lan hortan. Eta bestalde, menpekotasuna, ezgaitasuna eta euskortasunaren beharrei erantzuteko ze eredu desberdin, arreta eredu desberdin ikusten genitun, eta arreta eredu desberdin horietako bakoitzean 2021 urte epe muga hortan ze eskari egon zitekeen zerbitzu desberdinei zegokienez. Ikerlan hortan abiatuta, udalak beste urko urte hauetan lanketa sakon bat indu, azpeitiko arreta eredua zein nahi izatea zein nahi dan zehaztuz, eta eredu horri dagozkion baliabideak garatzeko bitartekoak jarriz. Behaiek azaldituko dituzte gero emandako aurrera pausuak zeintzuk izan dian, eta nire aurkezpenan helburua berriz izango da plangintza horren oinarrian dagon proiekzio demografikoaren emaitzak azaltzea. Aurkezpena 3 atal nagusitan banatuko dugu, lehenbizikoan izango da 2021 urterako azpeitiko biztanle kopurua zenbatekoa izango dan eta sexu eta adinaren araberako egitura biztanleriaren nola aldatuko dan ikustea. Bigarren parte baten, sexu eta adin araberako egituraren aldaketa horrek menpekotasunean zer egin izan dezaken aztertuko dugu eta ikusiko dugu 2021 urte hortarako mendekotasun maila desberdinetako zenbat pertsona egotea Azpeitin bizitzea espero dan. Eta azkenik ikusiko dugu pixka bat behaien plangintzaren oinarri bezala garai hartan 2019an azterlan hau intzanean arreta eredua gutxi gora bera nolakoa zen Azpeitiko adinekoek jasotzen zuten arreta eredua nolakoa zen. Orduan, biztanle proiekzioari dagokionez, jakintzazue Eustatek adibidez egiten ditula lurralde mailako proiekzioak, baina tokian tokiko proiekzio demografikorik ez da ematen. Zailtasun metodologiko asko dira eta ziurgabetasunak eta orduan beraiek mugatzen dira lurralde mailako proiekzioak itera. Hala ere, egon daitezke ezberdintasunak proiekzio horiek egiteko erabiltzen diren datuetan eta hipotesietan eta tokian tokiko egoeran artean. Adibidez, oinarrintzat erabiltzen den populazioaren adin eta sexu egitura desberdina izan daiteke, migrazio eredu desberdinak egon daitezke, tokian, eta adierazle demografikoak ere batzutan aldatu daitezke. Orduan, egin dana da, Azpeitirako bertarako proiekzio espezifiko bat, tokian hemengo populaziotik abiatuta. Proiekzio hori egiteko software bat erabilida Nazio Batuek garatutako Spectrum izeneko software bat, eta software horrek erabiltzen duen metodologia da komponente printzipalen metodologia. Eta horrek esan nahi du oinarrizko edo hasierako populazio bati funtsezko fenomeno demografikoen hipotesiak aplikatuz garatzen dela estimazioa. Hau da, populazio batetik hasi eta ikusita ugalkortasuna, hilkortasuna eta migrazio fluxuak nolakoak izan daitezkeen gertuko etorkizunean, estimatzen da biztanle kopuru bat urte jakin baterako. Gure lanean saiatu gea Azpeitiko ahalik eta gertueneko datuak erabiltzen. Eta hortarako konparatu ditugu Eustatek Gipuzkoarako egiten dituen aurreikuspenekin. Lehenengo fenomeno bat aztertu behar dana da ugalkortasunarena. Eta hortarako erabiltzen da ugalkortasun indize sintetikoa eta honek adierazten du emakume batek bere bizitza osoan zehar zenbat haur edukiko lituzken adin bakoitzean adin horri dagokion ugalkortasun tasa mantenduko balu.
Eustatek ematen duen datua Gipuzkoarako da, emakume batek bataz beste 1,48 haur edukiko lituzkela bere bizi osoan adin bakoitzean tasa Gipuzkoako bataz besteko ugalkortasuna mantenduko balu. Aztertu ditugu mikrodatuen bidez, zineko mikrodatuetan taula hortan azaltzen diren datuak dira azpeitikoak, bai jaiotzak amaren adinarekiko, eta hortik ateatzen den tasa, hemen janda dago azpian ez da ondo ikusten, baino da 1,48 ere, hasi que datua esan daiteke nahiko ondo egokitzen zaiola Gipuzkoarako egiten den Gipuzkoako datuari. Aurrikuspenari dagokionez berriz, aplikatu dugu Gipuzkoarako egiten den aurrikuspena eta da ugalkortasun indize hori pixka bat handitzen joango dela. Eta 2031 urterako gaur egungo edo 2018ko 1,48tik 1,59ra pasatzea espero da. Amaren adinaren araberako ugalkortasunari dagokionez, inek egiten duen aurrikuspena da aurrak izateko adina pixka eta aurreratu ingo dela. Hau da, 20-34 urtekoen artean jaiotzak azingo dira eta 35 urtetik gorakoen artean berriz pixka txikitu egingo dira. Hipotesi hauek behar guk aplikatu ditugu gure proiekzioan. Beste datu bat kontuan eduki behar dena proiekzioa egiteko orduan da jaiotzea espero den haur horietatik zenbat izango diran emakume eta zenbat izango diran mutil, edo zenbat neska eta zenbat mutil. Normalean, horri deitzen zaio maskulinotasun ratioa, eta normalean munduan izaten da mutil gehiago jaiotzen da neska baino. Eta herri gehienetan izaten dira, normalena izaten da 105 mutil jaiotzea 100 neskako. Azpeitin berriz, pixka bat handiagoa da, gorabehera handiak ditu datuak, hemen grafikoan ikusten den moduan, baina epe osoa kontuan hartuz, 109,9, ia 110 mutil jaiotzen dira 100 neskako. Orduan, guk datu hortan oinarritu geha proiekzioa egiteko orduan, eta ez Gipuzkoarako bataz beste hartzen den datuan. Bizi itxaropenari dagokionez, konparatu ditugu Gipuzkoa eta Urola Kostako bizi itxaropenak, hori delako beste parametro bat importantea dana kontutan eukitzea proiekzioa egiteko orduan, eta ikusi dugu datuak ditugun urteetarako antzekoak direla bizi itxaropena bai Gipuzkoan bataz beste eta Urola Kostan. Eta gainera, bilakaera ere, 5 urtekako bilakaera nahiko antzekoa izan dutela. Orduan, hazkundeak aplikatzeko orduan gure modeloari edo aplikatu dizkiogu Gipuzkoarako aurrikusten dituzten berdinak. Hilkortasunari dagokionez, softwareak erabiltzen ditu hilkortasun taula batzuk non adin bakoitzean jasotzen den ze hiltzeko arriskua dagon, ez? Eta software horrek ematen ditu aukera desberdinak, hilkortasun taulak aukeratzeko, batetik nazio batuek herrialde desberdinetako ere egindakoak, eta beste batetik eredu regional batzuk, munduko regio handietan banatuta. Aukeratzeko zeintzan taula egokiena egin duguna da kontuan hartu hilkortasun tasa gordinak, aurren hilkortasun tasak eta bizi itxaropena, zatik horiek definitzen dute azkenean hilkortasuna nola konportatzen den. Aukerak aztertu ondoren, egiteko proiektzioa erabili duguna da Couldemeni izeneko hilkortasun eredua, dela berez Europa iparraldeko herrialdei dagokiena, eta aukeratu dugu hori bizi itxaropenean antzekoagoa dalako Gipuzkoarako ditugun datuekin, Espainiarako nazio batuek egiten dituzten taulak oso bizi itxaropen baxuak ematen dituzte Gipuzkoan ematen direnekin konparatuta, eta beraz erabaki dugu Couldemeni izeneko tabla hauek erabiltzea hilkortasuna zehazteko.
Berriz, migrazioari dagokionez, migrazioak eragina handia izan dezake populazioaren bilakaeran, ze batez ere migranteek ugalkortasun handiagoa dutelako eta gaztetu egiten dutelako biztanleria aldi berean, ez? Ez da erresa aurreikuspenak egitea, batez ere udal mailan, ikusten duzuen ez hemen Eustatek eta INEk egiten dituzten aurreikuspenak nahiko desberdina dira. Eustatek Gipuzkoarako aurreikusten duna da inmigrazioa mantendu eta emigrazioa berriz txikitu ingo dela eta berez saldo migratorioa edo positiboa geldituko dela eta berriz INEk txikitzera joko duela aurreikusten du. Pasa mesez. Udal bakoitzaren barne, egoten dira migrazioak izango duen joera zehaztea ez da erresa. Ikusten duzuen bezala horiek dira azpeitiko datuak grafikoan azaltzen diranak oso aldakorra da urtetik urtera, ez? Zailtasun horiekin guk egin dugun aurreikuspena da 2016-2018 epean izan duen batazbestekotan mantendu ingo dela, gutxi gora bera 43 gizon eta 48 emakume urtean, eta horrekin egin dugu proiekzioa. Migratzaileen sexu eta adinari dagokionez, Gipuzkoarako Eustatek egiten dituen prebisioak hartu ditu kontuan, eta ikusten duzuen ez hor, migratzaileen gehiengoa 15-24 urteko tartean dago, ez? Bai gizonekentzako, bai emakumeentzako. 65 urtetik gorakoak oso gutxi dira, eta 0-14 arteko migratzaileak ere, nabarmena dira. Hipotesi horiek erabilita, egin dugun biztanle proiekzioaren emaitza nagusiak jasotzen dira taula hontan. Hor ikusten duzuen moduan, populazioa 14.786 pertsonatik 15.884 pertsonara pasatzea espero da tarte hortan, 7,5ko hazkuntza bat izango da gutxi gora bera, baina horrekin konparatuta adinekoen populazioa asko haziko da, 27 inguru. 2021an 3.914 pertsona izateraino. Haurren proportzioa 20 gutxitzea espero da, eta berriz, 65 urtetik gorakoen proportzioa 18 haziko da. Eta 2021 urtean populazioaren ia laurdena izango da adinekoa. Adin medianoa gaur egungo 44 urtetik 46ra pasako da, eta horrek esan nahi du adinen desoreka horregatik dependentzia ratioa populazio inaktiboa eta aktiboaren arteko oreka edo txikitu ingo, dependentzia ratioa handitu ingo dela, 0,59tik 61 pasata. Hurrengo grafikoan, konparatzen dira adin egitura 2021an koloretan, ez da ikusten kolorea. Ikusiko bazenute kolorea, ikusiko zenukete goiko partean asko zabaltzen dela, 80 urtekoen artean batez ere, baina 50 urtetikan gora asko zabaltzen dira iamarrak, eta berriz oinarrian 14 urtera arteko tartean jetxi egiten da, eta 30-50 urteko tarte hortan ere jetxi egiten da. Berriz 50 urteko gorakoak asko hazten dira, pena bada ez dela ondo ikusten grafikoak, markatu sentitzen dut. Bilakaera honekin espero dana da adinekoen ezaugarriak pixka bat aldatzea. Gizonen bizitxaropena 3,3 urte luzatuko da, 80,5 urtetik 83,8ra, eta ondorioz, adineko gizonen artean 80 urtekoen pisua asko haziko da, hemen 125 izatetik 130 izatera gutxi gora bera. Emakumeen artean, bizitxaropena ez da inbeste luzatuko, ze dagoeneko gaur egun oso altua da, 86,5 urtetan kokatzen zen 2018an.
Eta orduan, 80 urtetik gorakoen pisu erlatiboa ez da hainbeste haziko emakumeen artean. 34,8, 35,8 puntu bat besterik ez. Bueno, adinekoen ezaugarrietan jarraituta, badakizue gaur egun 75 urtetik gorakoen artean gehiengoa emakumea direla, ez? 75 urtetik gorako biztanleria osoa hartuta kontutan ez da gehiegi aldatuko adinekoen emakumeak diranan proportzioa 55etik pixka jaitsiko da 54ra, baina bai gehiago nabaituko da gizonen pisua gehiago haziko dela 80 urtetik gorakoen artean. Zatik gaur egun 2018an 37tik 152 izatera pasako dira. Hala ere, gehiengoa emakumea izaten jarraituko dute. Esan dugun moduan, bigarren parte bat behin jakinda adinaren araberako populazioaren bilakaera nola izango dan, aztertu genuen beste kontu bat izan zen, menpekotasuna egoerak ze bilakaera izan zezaketen. Oinarritzat hartu genitun datuak izan ziren 2018 urtearen amaierakoak. Eta momentu hartan, 586 pertsonak zuten azpeitin onartua menpekotasuna, eta horietatik 471, 169 adineko pertsona zian. Emakumeak ziren erena inguru, eta 10tik 4 inguruk menpekotasun arina dute. Populazio handien kasuan fenomeno demografiko eta epidemiologikoei dagozkien tasak nahiko egonkor mantentzen dira. Adibidez, populazio baten bataz besteko menpekotasun tasa benetako menpekotasunaren prevalentzia islatzen duenez, populazio handi baten kalkulatzen denean ez dira asko aldatzen urtetik urtera. Populazio txikitan, tasak izendatzaile txikiekin kalkulatzen dianez, matematikoki ez dira oso egonkorrak, eta urte batetik bestera desente aldatu daitezke, hemen ikusten den moduan. Bueno, ez da asko, baina bai urte batetik besterako aldaketak izateko, bai daude aldaketak. Orduan, normala izaten da, efektoren hori ez egoteko bataz bestekoak hartzea. Orduan, guk gure aurrikuspenak iteko orduan, 2016 eta 2018 urteetako bataz besteko tasak hartu genituen kontuan. Diala, urrengo taulan jasotzen dianak. Hor ikusten dezuenez, 80 urtekoen artean askoz handiagoa da prevalentzia, 10-14 artean, 65-69 urtekoen artean baino, eta gizonen artean baxuagoa edo emakumeen artean altuagoa gizonen artean baino. Bilakaera hipotesi dagokienez, Gipuzkoako mapan egiten da aurrikuspena da, epe motzean behintzat, adinta sexuaren araberako menpekotasuna tasak prevalentziak mantendu ingo diala. Horrek esan nahi du, bizitxaropenaren luzapen bat emango danez, menpekotasunean pasako diran urteak ere ugaritu egingo dirala. 2000 hartu ditugu beste bi ikerketa kontuan, orain epe luzeko datuekin egin zituzten erresuma batuan egindako bi ikerketa. Eta horietan ikusten dutena da, bizitxaropenaren luzapenak menpekotasun egoeran pasako diren urteak luzatzea suposatuko dula, baino ez bakarrik. Osasun egoeran pasako diren urteak ere nolabait luzatu egingo dira. Hau da, bizitxaropenaren irabazi hori ez da dena desgaitasun egoeran pasako. Orduan, hortan oinarrituta, beste ikerketa baten ere aipatzen zuten nola adineko gazten artean prevalentzia murriztea posible dan. Gaur egungo bizi estilo osasuntsuagoak, ariketa gehiago, erretzaile gutxiago, eta horrek guztiak aurrikusten dute
desgaitasunaren prebalentzia adineko gazteen artean murriztea posible dela. Oso adinduen artean, desgaitasuna duten pertsonen kopurua hazi bai, berez biztanle kopurua asko haziko dalako, baina prebalentzia gutxi aldatzea espero da. Guk aurreko guztia kontuan hartuz, hipotesi batzu planteatu genitun bilakaerari buruz, ez? Gaur egungo tasak nola bilakatuko dian etorkizunean. Eta egin genitun hipotesiak izan zian, batetik, adineko gazten artean, esan duten bezala, prebalentzia murriztu ingo dela, gizonen artean bereziki, bizi estilo osasuntsuagoak izango duen eraginaren ondorioz, eta 80 urtekoaren artean berriz, menpekotasun arina batez ere hazi ingo dela, menpekotasun egoera horiek atzeratzen dijoazenaren ondorioz. Eta menpekotasun larria eta handia berriz mantendu ingo direla. Hor ikusten duzue, aurreko ikerketetan oinarrituta ere, ikusten ditugu hazkunde handiagoak gizonen artean, emakumeen artean baino. Guzti hori kontuan hartuta, ze emaitza jasotzen ditugu? Erabilitako hipotesiekin ikusten dena da, menpekotasun arineko egoeren prebalentzia igo ingo dela, eta mendekotasun handiarena berriz pixkat murriztu. Ikusten duzu hor, bat graduaren prebalentzia 5,8-tik 6,7-ra pasatzea espero da, eta 3 gradukoena menpekotasun handia izango litzatekeena 4,2-tik 4,1-era jaistea. Oso txikia da jaitsiera, baina pixkat murriztea. Horrek esan nahi du, graduen banaketa ere pixka bat desberdina izango dela 2031an. Gaur egun, menpekotasun arineko kasuak 134,6 inguru izatetikan, 137,9-ra haziko lirake, eta berriz, menpekotasun larria eta handiaren proportzioa pixka bat jetxingo litzake. 132-tik 30-ra eta 25-tik 23-ra, hor, hango grafikoan ikusten den bezala. Azkeneko parte baten, nahi nizuen pixka bat komentatu zein zen momentu hartan menpeko pertsona horiek zerbitzuez egiten zuten erabilera. Hortik oinarrituta eginda lanketa bat udalaren barne eta beraiek egin dituzte nolabait proiektu batzuk martxan jarri egoera hortik hasi eta nora joan nahi dan ikusita, ezta? Orduan, momentu hartan, 2018an zegoen egoerari dagokionez, lehenbizi aztertu dugun gauza bat izan zen eskaera tasa, hau da, menpekotasuna onartuta duten pertsonetatik zenbatek eskatzen duten zerbitzuren bat eta zenbatek ez duten jasotzen, ez? Hemen grafiko hontan ikusten duzuen bezala, oro har, emakumeen artean zertxobait altuagoak dira eskaera tasak, gizonen artean, gradu bajuetan eta emakumeen artean gradu altuetan, eta graduari dagokionez oso mailakatua da. Ikusten duzuek gradu batekoek 80-ra edo iristen da zerbitzua jasotzen edo eskatzen dituztenen proportzioa, eta berriz igotzen doa nabarmen 2 eta 3 gradukoen artean batez ere emakumeetan. Seguru aski, 2 eta 3 graduko gizonen artean eskaera tasa hori pixka bajuagoa izatearen arrazoia da laguntza informala ere gehiago izaten dutela normalean, bai bikotearen gandik eta bar. Zerbitzuak erabiltzen dituztenen artean beste gauza interesgarri bat ikustea da zenbat dauden etxean laguntzarekin eta zenbat dauden egoitzetan, ezta? Bi kasuetan ikusten duzu gizonen artean pixka bajuagoa dela, 20 eta 25 artean kokatzen dela, hau da, laurdena eta 5 bat artean edo, eta emakumeen artean esan duten bezala altuagoa da egoitzara sartzen den kopurua. Baita ere, adinez ere,
esan dugun moduan zaharragoak diralako gizonak baino ere neurri batean. Eta graduen arabera ikusten da oso argi nola batez ere 3 eta 2 gradukoetan dagoen zentratuta arreta residenziala edo esan dezagun egoitza arreta, ez? Menpekotasun arina dutenen kasuan ia 10-tik 9 bizi dira etxean laguntzarekin. Zerbitzuen kombinazioi dagokienez, hemen grafiko hauetan 2 gauza izango lirake nabarmentzekoak, batetik prestazioa soilik jasotzen dutenak oso ugariak dirala, bai iaia 10-tik 7, bai emakumeen artean eta bai gizonen artean, emakumeen artean zertxoa gutxiago, gizonen artean baino, eta zerbitzuak soilik jasotzen dituztenak ere oso gutxi dirala, berriz, ez? Zerbitzuak eta prestazioak kombinatzen duten pertsonak 25% inguru, osea laurden bat inguru izango lirake. Ikusten da ere baita ere graduka azaltzen den eskubiko grafikoan nola zerbitzuen kombinazioak jasotzea normalagoa dan 3. gradukoen kasuan eta kasu hortan ere prestazioetaz bakarrik baliatzen den kopurua pixka bat bajuagoa dan menpekotasun arina dutenen kasuan baino. Nabarmentzeko beste datu bat, eta hemen pakete osoa hartzen da, azaltzen da, izango litzake nola 3 graduko, osea, menpeko osoak hartuta, ia 25% batek FISPE prestazioa, FISPE da familia zaintzetarako prestazio ekonomikoa bakarrik jasotzen duen. Eta horrek esan nahi du, zerbitzurik ez duten 11%, goian azaltzen diran 11% horietaz gain, horiek ez dute zerbitzurik, 100% gainerako beste 23 batek laguntza informalaz baliatzen dela batik bat. Horrek esan nahi du, 100% bat gutxi gora bera dela familiak batez ere hartatuta dagoen populazioa. Ikusten da ere graduka nola aldatzen den hori, ez? Adibidez, FISPEz bakarrik baliatzen diran 3. gradukoak 14% dira bakarrik, gradu batekoen artean doble izango lirake 30% gutxi gora bera, ez? Ikusten duzu ere nola pakete edo zerbitzu kombinazio desberdin ugari egon daitezken, ez? Etxeko laguntza eta eguneko zentroa prestazioekin kombinatuta, eta baita kasu batzuk non 3 eguneko zentroa etxeko laguntza eta prestazioa ere baliatzen dan arreta egoerari erantzuteko, ez? Behar egoera bati erantzuteko. Azkenik pixka bat komentatzea elkarbizitzaren inguruan aurrez SISek beste 2005an beste ikerketa bat egin zuen azpitiko prestazio ekonomikoen eta inguruan, eta han jaso zen pixka bat elkarbizitza egoera eta laguntza motaren inguruan, ez? Eta grafiko hauetan ere argi gelditzen dena da, laguntza informalak baduela pixu nabarmena, ez? Eta bakarrik dagoen adinekoen populazioa ere ia 4 bat dala, eta horrek eskatzen du zerbitzuetatik nolabaiteko erantzuna, ez? Batez ere jakin da, datozen urteetan posible dela laguntza informalaren bilakaera beheranzko joera eukitzea, ez? Hau da, espero da populazioa zahartzen doan heinean, beraiek zainduko dituen pertsona gutxiago egotea, zainketa adinetan, zainketak emateko adinean egongo den pertsona gutxiago egotea pertsona adineko hiei laguntzeko alde batetik, eta beste aldetikan emakumearen laneratzeak eta ebar ere eragina handia izaten ari da zaintza informalaren bilakaeran. Guk 2018 eta 2031 bitartean zaintzaile potentzialen indizea edo behintzat 18% txikituko dela espero dugu, eta horrek eragina nabarmena izan dezake etorkizuneko eskaera handitzeko orduan. Orduan,
ondorietara pixka bat pasaz, bueno, guk aurre ikusi genuna izan zen, 2021 urterako adinekoen kopurua 27 inguru aztea espero dela, eta menpekotasun egoeran egongo litzaken populazioa zertxo bai gehiago 24 batean aztea. Hauek zifra hauek kontuz manejatu behar diaz, esan dugun moduan herri txikia da Azpeitia, eta erabilitako hipotesietan aldaketa txikiek eragin nabarmena izan dezakete, ez? Datuak aldakorrak dira esan dugun moduan urte batetik bestera, eta adibidez migrazioan urte batean edozein motibogatik, ez dakit etxe bizitza berriak egin diralako, hau dela bestea dela, datu horiek aldatzen baldin badira eragina izan dezakete nabarmen lortu ditugun emaitzetan. Orduan, bueno, pixka bat orientazio bezala balio dute, baina jakinda metodologikoki ere ez dela lurralde mailako proiekzio bat egitea bezain fidagarri esan dezagun, ezta? Gure emaitzetan 2018 eta 2021 artean sisteman sartuko diren pertsonen parte handi bat gradukoa izango da. Hau importantea da, zatik 2 eta 3 graduko gehienak gaur egun hartatuta egoteaz gain, udalaren batez ere kompetentzia edo eskumena dira menpekotasunarina duten pertsonak. Guk espero dugu 2021erako gizarte zerbitzuen eskaera tasa zerbait handitzea, ez? Batez ere, esan dugun bezala, zaintzaileen eskuragarritasuna edo jetxi ingo dalako nabarmen, eta horrek eragina izan dezake. Eta, bueno, ere nahi nuen apuntatu, naiz eta estimazio hau zerbitzuak jasotzeko eskubidea duten populazioan zentratu dan arren, importantea dela prebentzio lana batez ere, eta menpekotasun arina eta arriskuan dauden pertsonak ere hartatzea, eta hori dela batez ere gaina udalaren esku dagon zerbait egitea, nolabait prebentzio modura, hemengo bilakaera hau ez hain txarra edo pixka bat positiboagoa izatea lortu dadin, urte batzuetan, eta hori nik uste dela beraiek landu dutena urte hauetan, eta orain nik uste azaltzen saiatuko diana, ze aurrera pauso egon dian zentzu hortan, zerbitzu komunitario eta preventiboak garatzeko orduan, ezta? Eta nire partetik hori izango litzake batez ere azaldu nahi nizuena. Bueno, eskerrik asko Madalen. Eskar baten indet, Bueno, datu asko die, baina nik uste ez irudikatzeko biztanlerien nola ze evoluzio emango unerrien, datu asko bota dituzu, baina datu esanguratzuek. Bueno, gero bukaeran igual egite dugu azalpen guztiet, eta kaldera dazkezuenak, bai Madaleni, bai guri, tarte bat irikiko dugu. Bueno, ikerketa honetan argi ikusi dan bezala, gizartien zahartzie gerotan nabarillo da gure herrien ere, eta Madalenek aipadun bezala, datu esanguratzunetakoa da, 2011 urtien, Azpeitiarran hilela urtena, 75 urtetiken gorakue izango dela, populazio osue 7,5 hilotzie aurrikusten baldin bada, 75 urtetik gorakuen populazioa 108 hilokoa, eta 80 urtetik gorakue 140. Orduan, honek esan nahi du ez, biztanlerie 7,5 hasiko baldin bada, adin tarte batzuk askoz gehiago hasiko diela. Eta horrek, dakarren, aldaketa guztia. Datu hauen jakitun izen da eta etorkizun hurbilei ez, aurre hartzeko beharraz, ikerketa hontatiken abilauta Azpeitiko dalak azken urtitan adinekun bizikalidadien da zerbitzun inguruko balanketa integral bat iten aritu geha, hainbat programa berri martxan jartzen, pruebak iten eta neurri baten esperimentatzen. Batez ere, Madalenek esan duen sektore hortan ez, hauskortasun, menpekotasun egoera baten arriskuen aurkitu daitezken herritarrakin. Eta menpekotasun egoeran dauden herritarran beharrai, alik eta erantzun pertsonalizauena,
azkarrena, malguena eta eraginkorra emateko. Laburbilduz, Madalenek esan duenakin, zen nahi deu 2030ako, 2030ako, ez? Egoera hontan, edo biztaleri tipo hontako herri baten aurrien aurkitzen gehan hontan. Alde batetik, adineko herritarran beharrak hazi ingo die, eta bestetiken, eta oso importantie, zaintza informala esate deunin da, etxin daudenak, familiarrak gehien bat, egiten deben zainketa lana. Bere gurazuek zaintzeko, edo bere anaiarreba zaintzeko, edo bere osaba izebak zaintzeko. Zaintza hori jetxingoa arrazoi desberdinatiken. Familia estrukturak ero askoz txikilo hauek izango dielako, zenide kopuru txikilo bedilako, kanpuen lana ere, lehen garai batetik, batez ere emakumie, kanpoa lanea atea dalako, arrazoi desberdinen ondorioz, zaintza informal hori jetxingoa, orduan, etxeko batek zaindu ezin baldin badu, beste norbaitek zaindu berdu. Orduan, bi faktore horiekin, ikusteana da, behar hau eta egokitu inberdala, eta herrien dauden zerbitzuek gehitu inberkoiela, baliabide berriek jarri berkoiela, eta zerbitzu berriek ere, baldin badie sortu inberkoiela. Eta gero beste faktore bada baita ere, menpeko pertsona guztiek ez dira adinekuek, adinekuk ez dien menpeko pertsonai ere arreta bat eskaini bertzako bela, baliabidik eskaini bertzako bela, eta behaien eguneroko bizitzan dazkeben oztopuek arintzeko, lani jarraitu berdeula, herrien bizitzeko eta herrien baliabide horiek eskura izan ditzaten. Ez ditut pasau? Hemen joa. Eta hirugarrengoa da zaintzaileek ere zaindu inberdiela. Zaintzaileek esaten detenen die, zaintza lanetan dauden herritarrak, familiarrak, zenidiek, eta zaintzaile profesionalak baita ere. Azkenin, zaintzen dauden pertsona hauek ere ondo egon berde belako, eta pertsona hauek ere zainduek izen berde belako. Eta nola ez, beharrezko baliabidik eskaini eta kalidadezko zerbitzuek eskaintziz gain, ikusten dugu behar bat, zaintzan ekosistema bat egitura hau berdala. Herrien azkeni, zaintzan arluen, eragine izen dezaben, eragile asko parte hartzen debelako, administrazio publikoek, kasu honetan udala, eskumen batzuk udalak ditu, beste eskumen batzuk foru aldundiek ditu, herriko elkartiek, fundazioek, enpresak, azkenin hemen ez, eragile desberdin askon elkarlana beharrezku dalako, danok norabide berdinien juteko. Zertako, zaintza ekosistema hau, danok batea, danok norabide berdinin, elkarri lagundu ez da elkarrekin lan einez. Eragile guztion eskuartziek zaintza behar duen pertsona hortan zentralizauta egon behar dulako. Azkenin pertsona horrek behar duen benetako zaintza bat eskaini bertzakolako pertsona horri. Eta zaintza pertsonalizaue eta arreta duin bat jaso behar dulako. Horrek bakarriken pertsonien bizikalidadie mejorako lako eta ongizatie bermako digulako. Azkenin pertsonin eskubidi da, herritarran eskubidie da, duintasune, eskubidik zaindue izeteko. Pertsona horrek bere interesa dauzke, bere nahiek dauzke, pertsona horrek parte hartu inberdu, segurtasun batetik eta askatasun batetiken. Baita ere, galdei ez, nola nahi du zaindue izetie beharra daken herritar batek. Esan deten bezala gaur egun eragile edo sektore bakar batek ez dake lidergoik zaintzan inguruen. Eta gizarte zerbitzuk bakarriken ere ez diobe aurre ingo aipadien erronka guzti hau edan nahi, eta zalantzai gabe ezinbesteko izangoa osasun sistemiena, administrazio publiko danona, eta herritar guztion lankidetza bat, guztion artien, emango alako herriei o herritarrai zaintza duin bat. Azkeneko urtitan, Azpeitiko udaletiken hainbat azterketa indie, adin desberdinetan, adinekuek esate deunin 65 urtetik gorakuk aipatze dira, baina 65 urtetik ez dakit adineko bat dan. Hori ere asko aldatzen ari da, 65 urtetiken
adin nagusi jokota aldea ondile da eta desberdintasun ondilek daudean. Zimenpekotasun gradu desberdinetatiken eta bar. Orduan hor, udalak azterketa batzuk egin zituen adinezka banauta, lehenengo hasi izan 80 urtetik gorako herritarrekin, gero 75 80, 60 65, 65 60, eta azkeneko izan zen, 65-etiken 60-eko tartia. Hor, adintarte bakoitzin oso behar desberdinek azaldu ziren, ezaugarri oso desberdinek, eta ikerketa hauetatiken zen nahi izan atea. Alde batetik, herritarrak, edo 65 urtetik gorako herritarrak nola bizi ziren, fizikoki ze egoeratan, ze etxe bizitza tipotan, ze azpiegitura, etxe bizitza bat, bere etxe bat dauke, baina etxe hori ze egoeratan aurkitzen da, irisgarritasunen aldetiken, irisgarritasun igogailu bat, azkenin horrek ere bizikalidadin eragin handile dakelako fizikoki nun bizizean eta ze azpiegitura dituzun eskura. Eta baita ere, ze egoera sozioekonomikoetan aurkitzen den, ze diruzarrera, eta horrek ere bizikalidadin eragin zuzena daukelako. Orduan, ikerketa horietatiken intzana zen 65 urtetik gorako herritarran, egoera errealak ezautu. Egile da, herritar asko, gizarte zerbitzutako erabiltzaile izateatik, informazio hori bazeola, baino intzan, hortik aratago, beste herritar gehiona iristsi, eta aldi berien, herritarrai jakinarazi eskura ze zerbitzu dazkeben. Hazi zerbitzuetatiken, dirulaguntza prestazioek esatean da dirulaguntza ekonomikuek, zaintzaile familiar bat, nire zenide bat zaintzen aholako jasotzeten dirulaguntza bat, zaintzaile bat kontratatzegatik jaso dezaketen dirulaguntza bat, zerbitzu eta prestazio guzti horien berri eman baita ez askotan ez dakigu. Eta egoera edo behar bat iritsi arte, ez geha konturatzen ze zerbitzu dauden eskaintzen dien momentu hortan. Eta hoain, pandemile pasazan, eta pandemile ondoren, engenun ikerketa berezi bat, pandemile ze ondori jo jasan zitun 65 urtetik gorako pertsonangan, eta hoain azken aiten nahigan ikerketie da batez ere bakardade sentimentuekin lotuta. Egile da, aipatzen da, bakarriken fizikoki, bakarriken biziko dien herritarrak gerotak gehiago izango diela, eta batez ere emakumiek, eta fizikoki bakarriken biziarren ez du esan nahi bakardade egoera baten da honiken, baina jakiti bakardade sentimentu hori zemat herritarrek sentitzen debe, o zemat herritar daude bakardade egoera baten. Orduan, azterketa hori aigea aiten, oain, eta egile da jai, 167 herritarrekin egon gehala, eta datu batzu jasotzen nahi gehala, dauta oso interesantiek, egile da adinez bajuenetiken hasi gehala, alegile fizikoki ondona daudenakin, indiken igual, menpekotasun gradu baten ez daudenak, eta hor ikusten dela beharrak asko diela, eta baita ere, ikusten dana da, jende asko daula prest baita ere, laguntzeko edo fizikoki ondo daun neurrien, galderak egin dituguna da, voluntario lanetan aritzeko prestal daun, akompainamentuek egiteko, azkenin, herritarrak elkarren zaintza burutzi ere, zaintza komunitarioek martxan jartzi ere, importantie dalako profesionalaz gain, ze dana da beharrezko. Eta horrek uste dugu, adibidez, egin ditugun elkarrizketatan, adibidez, 8 pertsonak esan debe, guztua jasoko lekebela voluntario baten laguntzie, voluntario baten zerbitzue, izen laikelako akompainamentu bat, ez dakit, pasira bat iteakuteko, honek etxea bisitan etortzeko, zerbitzu desberdinek izen laizke, eta 30 pertsona baita ere ja presta azaldu die voluntario lan horiek egiteko, norbaiten ajuteko eta akompainamentu hori eskaintzeko beste pertsona bati. Orduan, hortik ateatzen ditugun datu hori edanakin, beste proiektu bat nahi dugun martxan jarri, voluntario sare hori sortu eta akompainamentu horiek einal izeteko. Orduan, esan da bezala, udalak zerbitzu desberdinek dazke martxan, etxe-etxeko laguntzatiken,
gero etxezetxeko laguntza integrala, ja urtebeteko esperientzile daken proiektu edo programa piloto bat izen da, Edurnek azalduko ditu programa hontan ze zerbitzu eskaintzen den, eta ze ondorio atea ditegun urtebete hontan egin dugun lanketan, eta gero bestalde, daude diru laguntza ekonomikoek, eguneko zentrue, egoitza, beti ezagutzen ditugun zerbitzuek, baina bai nahi dugula zerbitzu berriek eta zerbitzu berritzaileek eskaini eta probau, eta horren adibide izango die, etxe bizitza tutela hauek. Momentu honetan eraikitzen aigeanak, eta bai nahi duguna zerbitzu hori martxan jarri, indartu, eta hortik baita ere aukera berriek aztertzen jun. Azkenin hemen norbeai dagozkion zerbitzuek aurkitu berritugu, norbeai ondona enkajatzez aizkon zerbitzuek eskau. Ezin geha egon behar larri bat sortu arte zai, eta ezin geha ez dara menpekotasun maila altu batea iritsi arte, zaintza hori eskatzeko zaion, azken esan da bezala, hor prebentzio lanak izugarrizko eragin edakelako, menpekotasun batea iritsi aurretiken, beste zenbait zerbitzu edo zenbait programa martxe jartze bali baditugu, igual ez geha iritsiko menpekotasun egoera batea, eta iriste baldin bagea, asko atzeatu lehike denboran. Eta hori azkenin, prebentzio lan baten ondorioz asko atzeatu lehike. Orduan, gure apustua izan da azkeneko urtetan prebentzioen lan egitie, eta hortako eskaintzen dien zerbitzuetan urratzak emati, izen ikastaruek, tailerrak, kirol jarduerak, azkenin hor prebentzio lotutako eguneko unidadie, ikusten dugu emaitza onak ematen dituztela, konprobauta dakeu, eta hor inbertitzen jarraitu berdeula, eta ikuste dugu adinekue gero eta hobeto daun kolektibo badala, fizikoki, bizitxaropena luzaingoa, eta hor, ondo daun momentu hortan, iman berri 25 urtetik gorako bat, jazta ja jubilau da, eta karga bat da, hori ez da, hola, estigma horiek ere nik uste aldatzen ari diela, eta adineko herritar aktiboek nahi ditugula, zehatela, eta asko dakizuela, bai norbean buru emateko eta bai herriei emateko, eta bai behar du nahi zaintza hori emateko ere. Orduan, ongero ja Edurnei pasako jot hitze, igual ingo duna da lehenengo etxezetxeko arreta integralan zerbitzue azaldu azkeneko urtebetien, ez ohiko etxezetxeko laguntza ezautze deuz zer da, azkenin menpekotasun gradu bat dakenak etxea zaintzaile bat jutezako, egunero, orduko puru zehaz baten, eguneku zerbitzu edo, gaueku ere bai, baina hortaz aratago, egin genuna zen, etxezetxeko arreta zerbitzu integral bat jarri martxan, eta Edurnek azalduko zerbitzu hori zertan izendan, eta ze ondorio eman ditun. Kaixo hartzen da noi. Zeneko aspirazioak eman dituzkoela ja. Eta, ni saiatuko naizena da zer dan etxeko arreta integral hori, ez? Ematugula ze izen arraroa. Azken finean da, lehen komentatu dudan bezala, nahi dana da pertsona bere inguruan mantendu, alizanezko denbora gilena, eta horretarako saiatu geha zerbait pentsatuz, etxean mantentzeko pertsona bat, 375 egunetan, hau da, urte guztian, eta 24 orduko zerbizioa. Hortarako, zer da, pertsona bat hori dana egiten duna, ez, indeuna da, saiatu beste zerbitzu guztiakin daudenak, eta egia da, azpeitin, ja, badaudela nahiko zerbitzuak, arrunta dianak, etxezetxeko laguntza egunekoa, ipin izan baitaren martxan gauekoa, eguneko unitatea, eta, guzti horiekin, eta dauden prestazio ekonomikoakin, dauden programa laguntza psikologiko, bakarkoko laguntza psikologikoakekin, taldeko laguntza psikologikoakin, zaintzaileentzat, baita zaintzaile guain arte zauden hasian bakarrikan zaintzaile familiarrentzat, baita abian ipinen beste proiektu berri bat, eta zan baita profesionalian zaintzaileentzat eta etxetan jardut eguenentzat, baita beste taldetxo bat. Azken finean,
zaindu miherdialako lehen leire komentadun bezala baitan zaintzaileak, ez? Eta, baina ikusten denuna zen, zerbitzu horietan azabela sakabanauta. Eta bat onba bihar genula forma mateziona horrei guztiak koordinatzeko. Orduan, zerbitzu integral honekin, indeuna da, pertsona bat ipintzen da, eta koordinatu egiten ditu pertsona ditun behar guztiak. Batetik, udaletxeko gizarte langilea, baina bestalde pertsona bakoitzai ematen zaio, ipintzen zaio beste gizarte langile bat, non behar kudeatzen diona da, bere egoera, etxeko egoera guztia, bere behar pertsonalak, medikoenak, administrazioko guztiak, sortze zeizkio gauza guztiak. Ze azken finean, zentratu dugeana da, batez ere bakarrikan bizidian pertsonen gain, batzuk ditugu, ikusiko ditugu geho datun arabera, baita ere bi pertsona bizi ditezke, baina gehien bat bakarrikan bizidianak, eta pertsona hauek batez ere bakarrade handia daukatenak. Bai, hasiera baten pentsa baldin bagenuen gure lana zala zentratzea hauskortasun egoeran zauden pertsonatan eta menpekotasuna txikia zaukanan artean, geho, izan gian bitartean proiektua lantzen, aukeran ikusi izan deu baita ere, bigarren maila eta hirugarren maila duten pertsonak ere haiginala, hasiko, bagenula iristea, kasuak aztertuz. Orduan, hortarako, juten da, lehen komentau deten bezala, gizarte langile bat koordinatzen duna, orduan, astero gutxienez bizita bat iteio eta koordinatu pertsona horrekin egoten da, koordinatzen ditu zerbitzu guztiak, eta aparte, deiak itizkio, astian ben, o beste bialdiz. Horrez gain, baita ere, psikologo bat zerbitzua dake, eta psikologo horrek batez ere lan egiten duna da psikoestimulazioekin. Hau da, kognitiboki eskuteko okerrago, ze ikusten dena da, bakarra da horrek eta etxian daben bitartean, depresio maila hori sartu ditea eta dementzia eta ondoren segituan askotan jarraian etortzen da. Momentu batean, hasi ginean, esan genuen, 22, gure kasua zen, aurre ikuste genuen, 22 kasutara iristea. Baina urtea junala, urte guztia bukatu du 41 kasurekin. Menpekotasunen mailan arabera, iritsi gea 11 pertsonak ezaken, hau da, hauskortasun egoeran zaudenak, geho, 22 kaso zian maila bat zutenak, eta beste kasuak zian maila eta hirugarren maila zaukatenak. Lortu dena da, 8 pertsonak, ezkara eginda zutenak egoitzan sartzeko, etxian gelditzea, bizitzen, eta 8 horietatik pertsona bat lortu genuen, inkluso etxian hiltzea eta eskutea zentro batean. Orduan, erronka hor dago. Gero, foru aldunditik eta erakunden aldetikan beti esatezan, kosto hau zerbitzu jau oso garestia da. Eta, guretzat, kombinatuz, porque azken finean lehen esan detena da, kombinatzia zerbitzua. Hau da, etxez-etxeko, zerbitzua integrala, koordinatzen zu, etxez-etxeko laguntza egunekoa, gabekoa, zendian programa lehen komentau detena da, laguntzak psikologikoak, bakarkakoak, edo taldekoak ebai, geho eguneko zentroa, eguneko unitatea adibidez, momentu honetan 2 zentro irekizian, eta bilak beteta daude. Hau da, 15 plaza daude zentro bakoitzan, eta plazak okupauta daude. Gero bestalde, baita ere, udal laguntzan aldetikan, hor udalak baita ere beste bultzada handi bat eman zuen pertsonak etxean mantentzeko, eta beste kopuru dexente ikinizun, hau da, 167.000 euro lehenbiziko zantzio.
Eta horrekin, behintzat etxeko gastuko mantenimentuko gastuak asko igo diala, edo alokailua, odalako, lortu izan dana, horrek guztiakin pertsonak etxea mantentzea. Gero, datuak, erakutsiko izu pixkatola eta interpretatu ingo dunika noan joan. Eta da, ze kosto, lehen esan deten bezala, kostuak, diaposita ez da gana, kostu nok ikusteko danak? Benimuen ez da gana. Bueno, azken finean, batetik hau da, ez da ondo zuen ikusten, eta gero beste bat zatuko da. Hau da, pentsa, 51 pertsona etxian autodatikan, bai? Kostua administrazioena izan zen, koste osoa izan zen 105.000 euro. Arreta integrala 78.000 euro. Gaueko etxezetxeko zerbitzua 16.000 euro. Eguneko unitatea 4.500 Etxe bizitza tutelatuak, eta ego esplikatuko dugu beto, 18.000 euro. Eguneko zentroa 29.000 euro. Zerbitzua betion, telefon, emergentziko hori, 2.600 euro. Zendian programa, 1.000 euro. Prestazio ekonomikoak, hau da, zaintzaile bat eukitzeatikan kontratatzezulako edo familikoai, kostu izan zen, 75.000 eurokoa. Orduan, hauek dana kontu neukita, guain ikusiko dugu eta salkatuko duguna da, ze kostu izan den, ze suposatu izan duen, pertsona bat, mendekotasuna ez daukana, arriskoan dauna, ze kosto suposatzen duen pertsona bateko gradua dakena, 2 gradua dakena eta 3 gradua dakena. Bai? Orduan, hemen ikusten duguna da, lehen esan deten bezala, 0 zean zabenak, askotasun egoran zabenak, administrazioan kostau zaiona pertsona honei, etxia mantentzea. Esaten dut, kombinazioen da zerbitzu guztiakin, porque batzutan ematu zaiatu gana da kostu bakoitzan ateratzea. 0 kosto bakoitzeko ian 313 euro. Orduan, ze suposatzen duen pertsona horrek ez baldin baditu jasotzen zerbitzuak, bere egoera okerrago joango dela. Eta menpekotasuna asko zeleno iritsiko dela. Orduan, pertsona bat, auskortasun da honeko egoera hortan, administrazioai kostatu zaiona da 313 euro. Maila bat dakana. Hemen igo egiten da. Baina, kaso hauetan, kostua da 942 euro. Zuepentza, pertsona hauek aukera dutela baita ere, kaso batzutan egoitza sartzeko. Eta egoitza sartu ezkeo, kostuak, 4.000-tikan gora dian. Bigarren maila, ez da olako desberdintasuna. Eta da, 1.100 euro kostatzea da. Berriro esaten dut, kombinatzen baldin badia zerbitzu guztiak. Administrazioak ez, porque gero beste gauza bada norbeak gero apartez kontratatzea norbeak diru iturriak baldin baditu edo familiko batek zaintzen baldin badu. Baina, pertsona horren eskakizuna da bere etxean mantentzea. Eta 3. mailakoa hau pixkat txokatu egiten du eta bere esplikazioa daka. Justo ditugu 3 pertsona 3. graduakin. Eta ziaro jaisten da 2. mailatik. Eta da 782, zeatikan. Ze suposatzen da, bere esama asko zondila dela eta zainketak asko zondilo izango itxula. Bere esplikazioa da, lehen esan dut bezala adibidez, bere diru zorrera dituzte, zaintzaile badute, eta beste zerbitzu guztiakin osatu egiten da zainketa hori. Orduan, egiten dena da, pertsona hori ez da juten.
Eta administrazioak ore, egoitza batea jutea, asko zegarezti jortetzen zaio. Porque nik administrazioa esaten detenien da orokorrian. Ze kaso honetan egoitza batea jutea izango litzake Foru Aldundiko gastua. Orduan, gastua izango litzake normalian, ez da, kosto bere osotasunean pertsona horrek ordaintza, gauza bada, koste publiko izaten dana eta bere zerbitzuena. Eta administrazioa baita ere asko gehiago kostatzen zaio, hau da, beste 1.200 bat gehiago. Orduan, kostuen aldetikan, guretzat egia da, sorpresa izan dela. Sorpresa izan da, datu hauek jasotzia. Eta egia da, balorazioak inditugu urte guztian 3 aldiz. Intzian, bat, zerbitzua alta eman zanean, hor, baloratu izan zen, zeo gora, bai fizikoki, mentalki, etxeko gora nola zion, psikologikoki nola zion, eta gintzan beste balorazio bat programa erdialdian, iraialdian, eta guain inda beste bat abenduan. Orduan, horietatik, 50 batei ez dugu euki aukera egiteko, zetarte, baja batzu egon dira, edo programa baita ere lehenbiziko aldi izan zala. Orduan, 31 kasu egintzaile balorazioa. 31 kasu horietatik, 25 ja ikusi zaie bihaien egoera hobetu indala. Beraz, esatu zuzen badenborako, baina, aia prebenitzen ez, azken finean, zer nahi dugu, lehen esaten duen bezala, etxea mantentzea, danok nahi izaten dugu etxea mantentzea izan ezkio. Eta gure egoera eskutea okerrago. Beraz, hori lortu izan da. Inkesta pasadia, bai, familikoai eta baita ere onuna dunei. Eta egia esan da, bat ez dut izan esperientzia da, nordezko amabrogina bezala, bat etortzea eta niretzat arduratzea, porque pertsona berriro esaten dut oso bakarri sentitzea bakarrik handauna. Eta diferentziak baita ikusteia asko, adibidez, bakarrade kontuan. Pertsona bat, adibidez, izan baldin bada, alarguna baldin bada, bakardadeko sentimentori asko haundillo daka pertsona eskongabea izan da. Zeratikan, eskongabea, adibidez, normalian bizitza guztian ohitu izan da egora hortan. Baina pertsona bat eskonduta egon dana eta normalian familia izan du, karo, esaten dana erderaz elido bazio, ez? Karo, hori, orduan, bakardadeko sentimentori asko haundillo da. Momentu honetan, Leirek esan duen bezala, gure erretua da bakardadeko arazo horrei behintzat aurre egitea. Eta epe laburrean nahiko genuke, behintzat momentu honetan, 30 pertsona horiek momentuz azaldu dianak bolondrez lanetan egiteko gogu honekin, martxan ipintzea. Horrek ez du nahi esan, voluntario horrek lanak enduko jonik beste pertsona batei lanetarako. Hau da, bolondrez lana da, azken finean, konpainia bat egiteko, pasiera juteko, eta dakotan. Hau da, medikoena jumier bali madezu, administrazioko gauzak imier bali madituzu, hori edanak profesionalak ingoitu. Baina, egunak ordu asko ditu, eta bakoitzak gure etxean sartzen geanean ez dugu ikusten zer daun. Horretik ematen dugu garrantzia handia voluntario lan hontan. Orduan, laster izango da, baita ere deialdi bat ingo zazue, hau guztia parte hartu nahi dutanei, hori guztia antolatzeko, elkarte bat egongo da hortarako, eta beak bere esplikazioak eta eman ditu. Lehen esaten nuen bezala, guk hemen ikusten dugu guk ere gure autokritika egin behar dugu. Programa honetan ikusi duguna da, agian familien gana, kaso batzutan igual ez deula eman esplikazioak. Hau da, gu hartu ditugu kasoak bakarrikan bizi izan dianak. Orduan, familien gana igual ez gajun. Orduan sortu izan dana hor tarte, kaso bat beste pixkat zeluak, ez? Zuei kaso gehiago egite izue eta zer izate egiten,
Baina nik uste dela gure informazioa hasieratik agian ez digulako ondo zabaldu. Hori izan da, nik esango nuke, autokritika bat inbiarko bagenuke programa gure aldetikan hori izango ditzakela. Eta gure erronka da, momentu honetan hau hori jarraitzea prestatzen, eta denborak ere, baldin bagenitu nera batea, hasiera baten pentsatuta, psikologa jungo zaizu bi aldiz hastian, edo gizarte langilea jungo zaizu hastian hemen, horiek gehiago egan moldatzen pertsonaren bere beharran arabera. Gure zerbitzu guztiekin zer nahi dugu. Guain arte, ez da denbora asko, egite zian zerbitzuak, bazen egitea, eta askotan ez genuen pentsatzen pertsona zituen beharrekin, baizikan, zentro batean joa eta langileak holako ordutegi daukate eta pertsonari moldatu behar izaten da langileen beharretara. Orduan, momentu honetan, aigana sustatzen da pentsatu ze behar ditun pertsona horrek eta zentratu bere beharretara, langileak bere beharretara, zerbitzuak pertsona horren beharretara. Hori izango litzake. Zerbitzu honekin, eta gero nahi bali maden zute, jarraituko ditugu galdera bali madituzue, eta esplikatzen. Bai. Beste zerbitzua aipatzen genuna zen, hendiken, egile da gaur egun ja, etxe bizitza tutela hauek, etxe bizitza komunitarioek, adinekuntzako badazkeula etxe bizitzak, modu komunitariun eta bizidina, badazkeula martxan, konbibentziko etxe bizitzak, baino berrikuntza bezala, etxe bizitza tutela hauek eta ikerketa hortan ere atea intzan, Azpeitiko udalerrien etza hola etxe bizitza tutela hauen eskaintzaik. Hortiken jaso genuen horire, eta martxan izango ditugu laiste, eta bideotxo baten aurreatuko dugu, etxe bizitza tutela hauen fizikoki, zertaz hitzeiten aigean. Haiek die, oindiken bukagabe daude etxe bizitzak, baina, epe laburrien, bukauta egongoa eraikitzie, eta eraikitzi bukatzean ekin batea, baina zerbitzu hori martxan jarreko genuke horra aipatzen bezala, 12 etxe bizitza die, 12 etxe bizitza horitatik 4 etxe bizitza 2 logelako die, eta 8 logela batekoek, azken apartamentu batzuk die, etxe bizitza txikilek, edo, igual, zuetako asko bizizaten etxe bizitza baino, txikiloek izen leikenak. Orduan, igual, edurnek ja, esplikako apartamentu tutelau hauek, zeinentzako die, ze helburukin sortzen da zerbitzu hau, zerbitzu honek ze eskainiko dio bertan bizidien herritarrai, galdera horiek edurnek erantzungo dizkigu, edurne?
Bai, bukatzeko Leire, esan duna, apartamento txikia dela, zenbakitan nola ikusita, jo. Ja, igual, zen nahi nun, txikile, logela bateko uzilako. Ja, baina, espazio zaundila dira. Nahi dutze zaizki, bi gelako hori da, 58 metro ditu, gela bateko apartamentuak 54 metro ditu, eta beste bat, baita ere gela batekoa, baina, bakat beste gelatxo bat onduan 64 metrokoa. Egokitu die baita ere etxe bizitza. Claro, dia egokituta elbarrituentzat. Orduan, nahi dituzat oso etxe nik gaur aukera izan dut ikusteko, eta sorpresa bandet. Porque, claro, planotan ikustezu, metroak esate izkizue, eta ikustezazu ez dakiz zer, baina gero, benetan nik ikusten ditenean, bai oso... Eta gero dakebe horra saldu da, beko solairuen, egongo ziren ja, etxe bizitza hortako, erabiltzaile guztiek erabiliako lituzkeben, zona komunek. Azkenin, hor, bakoitzek bere etxe bizitza bat eukiko luke, baina, hor baita ere sustau nahi dalako, bizitzeko, elkarra konpainatzeko, elkarrekin egoteko eta konpartitzeko eremu desberdinek eukitzi. Eta igual, bai bertan bizi dienak, gehi baita ere herritarrak, erabilia lituztenak, aktibidade desberdinek egiteko, eta hortako guni ere egongoa. Igual, zerbitzue beha edurnezeuk nabazu pixka eta saldo. Bai. Zerbitzua zer dien apartamento tutelatuak, ez? Azken finean da, ostatu bat administrazioak ipintzen duna, izan litekeena epe luzeako, edo kasu berezita baitare epe laburreako. Orduan, ze helburua ditu, azken finean, lehen esan duen bezala, pertsona bere egoeran mantentzea, askotan, baitare pertsona batek ezin du jarraitu bere etxean, oztopo arkitektonikoa ditulako, eta baita joan beharra daka, bestetan baitare tutoretza bat behar izategu, lehen komentadun bezala, arreta integralan bidez egiten dana, eskaintzen dana, zure gauzetarako, egunerokotasuneko gauzetako, igual zure garbiketak egiteko gaizea, baina pixkat zure bizita antolatzeko, behar duzu norbait. Edo baita ere, bakarrikan bizizea eta bakarrareko sentimentu horrek, bakoitzak gaur egun egiten duena da, gure etxean sartu eta ez da huertatzen hortikan, da ez dakiu zen biziran aldaminean, eta ez dakau harremanik ez. Orduan, da espazio bat, etxe bizitza da, nun harremana, aukera dakasuna da, konpartitzeko harremanak beste batzukin. Hortarako, baita ere, profesionalak egongo dira hori guztiaz gustatzeko. Orduan, tutoretza horrek, pixkat hori egiten duna, ez? Dituzun behar horiek, hori erantzun bat emateko. Zeratako zerbitzuak prestatzea, orokorra dianak, hau da, esate bateako, garbiketa esaten dena urte guztiko espazio orokorrak eta zure etxeko garbiketa orokorra baita ere urtean 2 aldiz egiten da. Eta norbeak egunerokotasunekoa balima da, balaude zerbitzu horiek, baina horiek ja aparteko zerbitzuak dira. Tutoretza hori guk naberitzen deuna da, batez ere, igual lehen komentau deten bezala, etxeko arreta integrala horrekan, pertsona bat eukitzea zuri jarraipena egiten dizuna egunerokotasunean. Nun balautzen dizun nola zaren. Orduan, zerbitzu hori hor barruan nengoa, eta beste guztiak aparte izango dira. Beko solairuan aukera emango ditu baita ere hor dago bulego bat, kudeakutuko duna zerbitzu horiek gehi beste batzuk agian, eta aparte izango dira gelak amankomunak, ariketak o jendia, daun jendia, behaiek behar dituzten o eskatzen dituzten eginkizunak egiteko eta egoteko ere bai askotan, ez? Ze gure etxean sartzea, beste baten etxean sartzea, ematen du, ez dakit apuro ematen diuna. Orduan hori da. Eta gero askotan hitz egiten da, etxe bizitza tutelatuak, orduan ez dakit garbi gelitzean, eta espalin bada gelitu garbi tutelako hitz hori, da berriro azpimarratuko dut, ez? Baina da, norbait egotea arduratzen dana zutaz, zu behar dituzun
gauzataz eta zerbait berezia bali madezu, egongo dira, baina horiek jungo dira beste aparte, naiz da egongo pak general bat hori dana. Eta gero, nahi izan ezkio beste zerbitzu batzu osagarri bezala eskainiko dira hor barruan baita. Bai? Eta gero, nokin, Ezaugarriak igual erabiltzaileez. Ezaugarriak. Bueno, ezaugarriak dira, eskatzen dena da 75 urte edukitzia, eta menpekotasuna arina edo batekoa izateko edukitzia. Hortik gora baldin bada, kasua aztertuko litzake. Bestalde, pertsona bat berez, ikusi dezuten bezala, pertsona bakarrekan juteko bizitzea da. Gero, salbuespen moduan egongo dira, hau da, zu seme-alaba batekin bizi baldin bazara eta menpekotasuna daka, edo, askotasuneko egoera baten dago, edo zure bikotea ere bai. Kasu horietan baita ere, aukera edukiko dute bi pertsona joteko bizitzea. Gero, hor beste salbuespen batzu gelditzea esatea, eta zer gertatzen da 75 urte baino gutxio dakenak, ez dute izango aukera joteko? Bueno, 60 urtetik 75 urtea, baita ere irekiten da, ate bat, eta kasuen arabera, hauskortasun egoeran baldin badago, baloratu ingo da. Zer nahi dozen hauskortasuna kasu hauetan? Bai, psikologikoki gaizki egotea, egoera soziala gaizki egotea, oztopo arkitektonikoak egitzen zuritxian eta behar izatea igogailua, holako egoeratan baloratu ingo da. Bai, eta gero daude etxe bizitza komunitarioak. Gaur egun udala ditu 3 etxe bizitza komunitarioak eta bakoitzan 3 pertsona bizi dira. Hau da, momentuan daude 9 pertsona. Etxe bizitza komunitarioak normalian egoten dira kokatzeia etxe bizitza normal baten eta, zerbitzuak hor jasotzen dituzte. Orduan, baloratuko ondana da momentu honetan, hau behin irekitzen danean, mantendu behar dian etxe bizitza horiek. Ikusten baldin bada, beharra handia dela, eta mantendu behar baldin bada, etxe bizitza horiek ere gaur egun dagoen bezala jarraitu beharko dute. Eta egia da, azterketa guzti hauen ondoren, demanda gero eta handiago da. Karo, zuetxetara juten baldin maza eta eskaintzen baldin badezua guztia, normalian demanda gero eta handiagoa da.